Egia esan ikasten pasa, detbiada ordu andana, karreraren bat ikasteko da esan ez aita eta ama, baina nik patroi sartu nahi nuke, horixe da dudan plana, horrelaxe nik egingo baite zuk egin ez dezun lana. Ni patroia naiz, agintzeko, bidali det nahiko mezu, baina gaurkoan hitz egiteko, ene zenbat konpromezu, karrera asko Egia da bai, mundua dago, aukera honez beteta, baina nik patroi sartu nahi nuke, horixe da nere meta, mesedez aita ulertu zazu, etorkizunanik bakarrikan aukeratu nahi deteta. Baina akatsak egin ohi dira, aukeratzeko unean, denok beldurra izaten dugu, ordua heltzen denean, liburu arte